armak erioaren kontra. Erioa jaugiten da guti uste denian, eta agian ez emanen konfesione epia. Irur gauza albaditu eorkere egiaz, nola ere hilbaitadi doa salvamenduian. Lehen egia, jaunona, aitortzen dut bekatoren izala, eta gaizki egitiaz hogen handi dudala. Nik baitzitut ofensatu, bide ez dudan bezala, dolu dizit eta damu, zure kontra eginaz. Bigarren egia. Jaunona, gogo dizit ore present honetan, guardatzeko bekaturik bizi nizan artian. Otoi, jauna, zuk idazu, indar eta grazia gogo honetan irauteko neure bizi guzian.